Podemos aldugunen kongresurako Gipuzkoako hautagaia. Zara, azaldu duzu nola iritsi zaizun hautagai izateko aukera hau? Podemosen primariak egiten ditu hautagaiak aukeratzeko eta hiritar guztiek eman dezakete botoa primaria hauetan. Eta horrela, presentatu nintzen uztailean primarietara eta bozkatu izan naiz Gipuzkoan eta horregatik naiz hautagaia. Gainera, nahikoa arraroa da 25 urteko emakumea izatea hautagaia, baino zerrenda irekiak direnez eta hiritarrek ematen dutenez botoa, ni atera naiz eta gure zerrenda nahiko adierazgarria da. Gizarte errealaren isla da gure zerrenda. Duela hilabete inguru Roberto Uriartek utzi egin zuen bere kargua, Euskadiko Podemosen buru izate hori utzi egin zuen. Madriletik hartu ziren erabaki batzuk, zuen alderdiak transparentzia edo aldarrikatzen du. Nola ulertu daiteke Madriletik erabaki horiek hartu izana? Ez ziren erabakirik hartu Madriletik. Gertatu zen izan zen hori. Primariak egin genitula, hiritarrek eman zutela botoa, eta hautagai batzuk atera ziren, bereziki Bizkaian, eta bera ez zegoen ados hiritarren erabaki horrekin. Eta bera koherente izan zen eta dimisioa aurkeztu zuen. Podemosek zer lortu dezake Gipuzkoan foru hauteskundeetan ikusteko emaitzen ostean, zer lortu dezake abenduan? Nik uste emaitzaiek hobetuko ditugula, oso positiboa gea horri dagokionez, eta proposamen asko eramango ditugu kongresura Euskaditik eta bereziki Gipuzkoatik, adibidez euskararen inguruan edo erabakitzeko eskubidearen inguruan. Gehiengo abertzalea da, Gipuzkoan, orain arte abertzale lortu izan dituzte boto gehienak. Podemosek hor nondi lortu ditzake botoak leku hortan? Guk ez dugu independentzia edo ez aldarrikatzen, baina hiritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu noizki. Arazoak demokrazia gehiagorekin konpontzen dira eta hiritarrei galdetuz konpontzen dira. Eta guk hori aldarrikatuko dugu kongresuan. Alderdi berria zarete, inkesten arabera gehiengo oso ez du inork lortuko. Abenduaren 20-aren ostean Podemosek ze aukera izango ditu, non edukiko du giltza? Gu irabaztera goaz, eta horregatik presentatzen gara, irabazteko. Gero ez dakigu zer gertatuko dan. Argi dago ez dagoela maila handirik egongo, eta akordioak egin beharko ditugula beste alderdiekin. Baina ez gobernatzeko akordioak, baizik eta proposamen konkretuei dagokionez akordio txikiak.